Behin merkatua itxita eta gutxi gora bera jakinda Realak ze jokalari izango dituen denboraldi berri honi aurre egiteko, hasi algara pentsatzen nor arte iritsiko den Real hau eta zer espero aldugun talde honetaz, ez Markel? Bai, gaurkuan postuz postu jungo gera, Reala nola geratu den ikusten. Ointxe bertan Realak igo du bere sare sozialetara nola geratu diren lehen taldeko dortzarak, eta ikus genezake Ruperez 33 zenbaki xa duela, eta Odriozola eta Sadikek ere lehen taldeko zenbaki xa dutela. Hortaz, irterak bakarrik gerta aldira momentu honetan, ze merkatu etxita dau. Orduan, bueno, ikusiko du nola maitzen duen Realak alde horretatik. Bai, taldea itxita dagoela dirudi, baina oraindik irtera batzuk eman aldira, alde batetik eta esango genuke posiblena Sadikena da, ze oraindik Arabiako eta Turkiako merkatuak irekita daude, eta gero beste alde batetik Braizena. Bretosek esan zuen, eskaintza bat izan zuela Braizek, bizitza aldatuko ziona ekonomikoki, baina Braizek momentuz eset esan duela eta bere ideia realean jarraitzea dela. Orduan, taldea gutxi gora bera itxitzat emango dugu. Orduan, zuk esan duzu moduan, postuz postu joango gara ikusten zer duen Realak eta talde honekin eta jokalari hauekin norarte heldu daitekeen, ez? Azteko, atesainekin goaz, pasaden urteko berdinak dira, Remiro eta Marrero, baina minutuen banaketa ez da berdina izango agian. Hori da, udan ez dugu kulebroi askorik izan, Remirorekin eta Marrerorekin. Marrero handitsuta dator, aurreko denboraldia maiera oso nahi izan zen, eta nik behintzat espero dut minuturen bat izatia, bi kompetizio bakarri dazkago aurten, Europako kompetiziorik ez du jokatuko Realak. Orduan, bueno, zergatik ez kopa eman Marrerori ez, antzinan ikusten genuen hau geixo gertatzen zala ez, bigarren porteruak, Championseko, Europako eta Kopako kompetizioiek jokatzen zitsuela bai ala bai, osea, bere postu hori izan, baina azken aldixan, azkenengo urtietan ikusten ari gera, lehenengo porteruak dana jokatzen duela. Orduan, alde batetik Remirori deskantzua emateko nik uste ondo etorriko zaiola, ez? Ligan bakarrik zentratzia, eta Marrerok bere aukera ere izateko eta, bueno, azten jarraitzeko zergatik ez, kopa hori, eman. Bai, gainera erakutsi du, Realean jokatu dezakela. Bai. Eta askotan esaten dugunean arrobiari aukerak emateko, atezainaren postua pixka bat astu egiten dugu, eta ez dago gaizki, ohartzea horrekin, eta gogoratzea ere, atezainak hor daudela, eta benetan balio dutela. Ez bakarri Marrero, baizik eta atzetik, Fraga, Arana, Folgado, eta beste batzuk, ez? Hori da. Defentsako lerrora pasata, eskuinetik azten gara, eskuin lateraletik, hor Aranburu daukagu, pasaden urtean moduan, eta gero izen berria kasu honetan Ruperez da. Odriozolanena ere badago, baina badakigu saia izango duela minutuak izatea. Bai, momentuz Ruperez lesionatuta dago, uste dut bi hilabeteko lesioa duela. Orduan, niri postu honek usten dian zalantza bakarra da, Ruperezek Aranburuk agian ez duela kompetentzia askorik izango. Orduan, alde horretatik, gehixegi lasaitu daiteke ez, eta, bueno, bere denboraldi hasiera ez da oso nahi izan, baina jerarkikoki hitz egin da, Aranburuk bere lekua du, eta momentuz nik uste ez diola inorrek hortik aterako. Gero, bai, zeus nahi zugitxu. Ez, Bretosen eta Sergio Franciscoren hitzak entzun ostean, dirudienez Ruperez izango da bigarren laterala, eta nik uste dut osasuntxu dagoenean, ez dakit norarte aldion leia eman hor Aranbururi, da nik uste dut lateral desberdina direla ere, Ruperez trebeagoa da baloiarekin eta erasotzen abilagoa da, eta Aranburuk agian defentsan trebetasun gehiago dauka, ez? Baina nik uste dut kompetentzia hori ere ondo etorriko zaiola. Gainera Sansen dadie dago jokatzen momentu honetan postu horretan, orduan Sanseko postu hori ez da biluzik geratzen, orduan alde horretatik, ondo. Gero, defentsa zentraletara pasatzen bagera, ikusten du, defentsa orokorrian postu guztiak bikoiztuta daudela, bi jokalari daudela postu guztixetan, momentuz guk ikusten duguna da Zubeldia titular bezala azten dala, ez? Lehenengo amaikak horretan, eta John Martin eta Txaletatzaren artean egongo dala bigarren zentral horren postua lehiatzeko. Bai, azkenean hor ere jerarkia bat ematen da, Igor Zubeldia oso zaila izango da amaikakotik ateratzea, ez bada lesionatzen edo ez badago oso gaizki, baina nik hor
konfiantza emango nioke Jon Martini, ez Zubeldiaren ordez, baizik eta Zubeldiaren alboan, akatsak egiten ditu, oraindik gaztea da, baina akats horiek egin behar ditu, hobetzeko eta Realak etorkizunean izango duen defentsa titularra izateko. Gero, ezin dugu ahaztu, hor Aritze Lustondo dagoela, pixka bat komodina izaten dela ez, o izaten ari dela azken denboraldietan, bai zentral moduan eta bai lateral moduan, eta, bueno, behintzat postuak bikoiztuta daude eta hori garrantzitsua da. Eskerrera pasatzen bagara, hemen erabaki nahiko garrantzitsuak hartu dira, ze Realak berezko lateral bakarra dauka haien, eta gero Sergio Gomez erabaki dute atzera pasatzea. Hor sakrifikatua izan dena Javi López izan da, baina egia esan orain arte ikusi dugunak ez gaitu oso lasai usten, ez? Ez, bueno, bi profil ezberdin dira, ez? Agian haien defentsiboki onagoa eta Sergio Gomez alderantziz erasoan onagoa, baina momentu hontan bietako bat ere ez dabil oso fin. Orduan, aurreko bidizioetan aipatu dugu eta momentuz nik uste txandakatzen jongo diala bietako bat oso ondo ibili arte, baina aipatzekoa da ere haienek ez duela urte oso ona izan aurrekoa, ez da, bueno, aurreko bisak ere ez. Orduan, alde horretatik espero dugu, haienek bere maila errekuperatzia eta behintzat Sergio Gomezeri konpendentzia pixkat jartzia. Bai, egia esan behar da hemen, Realak bere gune debilena edo flojoena azken denboraldian edo azken denboraldietan esker lateral horretan izan du, eta hartu diren erabakiak, bueno, izan dira, aurten merkatura ez jutea behintzat beste baten bila. Javi Galan izan genuen, Javi Galan fitxatzeko aukera ere izan da aurten, ze azkenean uste dut Atletico Madridetik irten dela, baina ez dute hori erabaki, eta bueno, haue biekin egingo dugu aurrera denboraldian. Segurazki Monrealetik ez dugu esker lateral, bueno, segurua izan. Ze azkenengo urtietan, eukidugu zuk aipatu zuen bezala hor, gure ahulgunia. Bai, hori seguru. Gero, zelai erdira pasatzen bagara, orain arte behintzat, 4-3-3 baten pivote bakarrarekin jolastu du Realak, gero 4-2-3 bat ere ikusi dugu momentu batzuetan, baina pivote bakarrarekin joango gara, kasu honetan Gorrotxa ikusiko dugu 11koan ia beti, nik uste dut osasuntxu egonez gero, eta gero Turrientes ordezko moduan, hemen sakrifikatua Urko izan da. Orduan, bi pivoterekin geratzen gara. Bai, segurazki Turrientesen eta Urkoren eztabaida horretan merkatuko balioa zeuan tartian, ez? Ikusten dugu, Urkoren gaitxik redito hori altzuala Realak atera eta Turrientesekin agian, ez? Orduan, bietako bat sakrifikatzekotan, Urkori tokau zaio, baina ala eta guztiz ere, zuk aipatu esun bezala, Gorrotxa ikusten dugu, Zubimendiren postu horretan, eta aztoztu uste, Turrientesek postu hori kenduko dionik. Gero, bigarren altura batera pasatzen bagera, 3 jokalari ditugu, alde batetik Jangel Herrera, lesionatuta dagoela, Soler eta Marin. Marinekoin bai, postua lehiatzeko aukera izango du, eta espero dugu, alde hontatik Sergio Franciscorentzat beste posibilitate bat izatia. Bai, interesgarria izango da, ikustea ea nola gestionatzen den hori, ze orain arte, bai, pasaden denboraldiko azken hilabetetan, eta bai, lehen jardunaldi hauetan, Pablo Marin 11koan egon da beti. Batzuk ez dute ulertu, beste batzuk, bai ipini dutela, bai eman diotela behintzat balioa, ez? Marinek taldeari ematen dion horri, baina orain zaila izango du 11koa mantentzea, ze azkenean naiz eta Solerren eta Jangel, Solerren batez ere azken denboraldiak ez izan horren onak, jerarkia handia daukan jokalaria da, nik uste dut bera ere taldera oso ondo adaptatuko dela, ez aiola asko kostatuko, taldearen jokora eta batez ere, ez da berdina azkenean Soler bat fitxatzea edo Zuzitz bat fitxatzea, ez, adaptazio kontuaren gatik. Ordan nik uste dut hor, behintzat, urrengoko jardunaldietan ez dakit, baina aurrerago Solerrek hartu esakela hor postu garrantzitsu bat, eta Jangelek ere, Bai, gainera Solerroi Hartzabalekin eta Remiroekin jokatu izan du, orduan hor badu harreman estu bat. 3. alturara pasatzen bagera, nik uste jokalari geixen eta agian nivel gutxienez, baina zalantza lateralakin batera, zalantza geixen. Inkognita gehien agian. Hori da, usten digun postua dela, ez? Bryce, Susic, Zakarian eta Goti. Lehenengo 11koan ikusten duten bakarra nik behintzat momentu hontan Bryce da. Ze beste 3 Goti ez dugu ikusi momentu hontan,
Zakarian ez dakigu ze gertatzen den berakin, eta Susic oso denboraldi hasiera kaskarra izan du, batez ere espainoleko partia eta gero. Orduan, laurentzat toki bakarra dago, gogoratu behar dugu Oyarzabal ere postu horretan jokatzeko prest daola, orduan, hauetako laurak bai, asko espabila beharko dira postua lortzeko. Bai, eske nik uste dut zuk esan duzuna horrela dela, lau jokalari dauzkagu, toki bakarra, baina inorrez da Indiskutiblia edo. ehunean fiablea, esango du, fidagarria. Braisek erakutsi du ze maila eman dezakeen, baina azken denboraldian intermitetea izan da, eta gainera orain Arabiatik heldu den eskaintza horrekin ez dakigu zer gertatuko den. Nik espero dut benetan geratzea, ze uste dut lau jokalari horietatik nivel gehien edo errendimendu gehien eman aldigun jokalaria dela. Eta gero beste hirurekin ez daki zer gertatuko den, baina Gotik denboraldi bikaina egin du eta oso zaila izango du minutuak izatea, ze orain momentuan azkeneko aukera da. Zakarianekin ez dakigu zer gertatzen den, eta Susicek lehenengo jardunaldi hauetan erakutsi duen aktitudeak ez nau batere lasai usten. Orduan, hor ez dago arazo bat, ze azkenean kalitatea duten jokalaria dira eta asko eman aldi gutenak, baina Sergio Franciscok gestionatu beharko du hori. Bai, batez ere Zakarian, pretosek hitz egin zuen Zakarian ere bandan jokatzeko prest daola, orduan, alde horretatik jokalari bat gitxio da, baina hori, zukei bat osun bezala, Sergio Franciscok ondo gestiono beharko du zelai erdi hori, batez ere, aukerak eta baliabideak handiagoak izateko, ez? Gero aipatuko dugu ze sistema erabili dezaken Realak, baina, zelai erdiko jokalari asko izatea eta profilez berdinetako jokalariak izatea ere, baliabide geixo ematen dizkizu, adibidez, Oviedon gertatu zanaz gertatzeko berriro, ez? Beste aukera bat izateko. Horixe esan zuen Bretosek, berarentzat overbookina izatea ez dela arazo bat, baizik eta erraminta gehiago izatea, partidak aurrera atatzeko, eta arrazoia dauka, bakarrik gero, ez dela erreza ere kudeatzea, aldagela baten, hainbeste jokalari egotea, hain toki gutxi jokatzeko, bi lehiaketekin ez egotea minutuak banatzeko hainbeste aukera, orduan hori ez da erraza izango eramatea. Baina, nahi baduzu, erasoko lerrora pasa gaitezke, hemen kontuan izan da, 4-3-3 bat dela gure eskema nagusia orain arte, bi postu banatuko ditu, bat egalak eta bestea punta, ez? Egaletan, 3 jokalari dauzkagu, edo 4 Zakarian sartzen badugu, Barrenerekin, Kuborekin eta Gedesekin batera. Orain arte, Barrene nik uste dut onena izan dela denboraldi hasiera honetan, Kubo oso zaila izango da 11kotik kentzea, eta Gedesi agian erritmo pixkat falta zaio 11koan sartzeko, ez? Bai, azkenengo urte horiek agian, zer faktura hori pasa zaio gainetik, ez? Ez du erritmo handia izan, azkenian, nahiko intermitentere ibili da bai PSG-en eta baita Premierren utzita gondanian. Orduan, espero dugu erritmo hori errekuperatzia eta behintzat Kuborentzat konpendentzia hona izatea. Momentu honetan, zuik apatozun bezala, Barrene eta Kubo izan dira agian Realeko jokalari honenak, Oyarzabalekin batera. Eta, konpendentzia zanua eukitzia beti hona da, ez? Kubok jerarkia geixo eukitzeko gogua daka, eta hainbat prentxaurrekoetan ikusi dugu hori. Orduan, eskema aldaketa baldin badago eta arronbua baldin badago, hemen dator arazoa, ez? Ze bietako bat kanpoan geratu beharko da, bi aurrelari jartzeko. Kubo ikusi genuen orain dela pare bat denboraldi, Championsera sailkatu ginen denboraldian, erronboko bi puntetako bat izaten Zorrozekin batera. Orduan, nik uste dut adaptazioa ezela hain zaila izango, baina, klaro, denak ezin dituzu sartu, gainera kontuan izan da zelai erdian zenbat jokalari dauden, eta erronbo horretan irabazten ateratzen diren jokalariak zelai erdikoak direla, ez? Orduan, hor, arazo bat euki aldugu, edo behintzat, jokalari gehiegi. Eta gero, puntara pasatzen bagara, hemen, Oyarzabal sartu dugu, 11koan, ze nik uste dut sakrifikatu behar bada baten bat, Oyarzabal ez dela izango sakrifikatua, eta gero beste biak Oskarson eta Karrikabur. Hor 3 jokalari dauzkagu. Hori, badirudiena momentu hontan da, Oyarzabal aurrelari postu horretan dagoan bitxartian beste bisak ordezko izango direla bai ala bai, eta Oyarzabalek bai bandetara edo bai media punta horretan jartzen bada, horrik emango duala pauso aurre hori, ez? Momentu hontan horri lesionatuta dago, orduan, Oyarzabal eta Karrikarekin lan egin beharko dugu, baina hori, bi aurrelariekin jokatu eskero, nik uste Oyarzabal hori bikote hori oso ondo hasi duela denboraldia, eta badakigula euren artean harreman oso ona dagoela zelai barruan.
Bai, eta guztira ez dira jokalari gutxi, 27 jokalari dira Realaren taldean parte hartuko dutenak aurten, batzuk minutu gehiagorekin eta beste batzuk gutxiagorekin, baina horregatik diseinatu ditugu pixka bat 11ko posibleak izan aldirenak, ez? Lau hiru hirua kontuan hartuta, hemen bi 11ko desberdin egin ditzakegu, ze zuk esan duzun moduan postuak bikoiztuta daude eta bi jokalari daude postu bakoitzean. Orduan, titularrarekin edo teorikamente titularra izan daitekenarekin hasten bagara, nahiko 11ko indartsua daukagu eta, bueno, Europarako eman aldugu. Hori da, arrarua da. Exigentzia hori Bai. Tetxua hori izan da, tarrarua da, ze aurreko urtietan bai dugu 11ko gala hori ez, galako 11koa, baina aurten zalantza asko uzten dizkigu batez ere defentsako zenbait postu eta zela erdi hori. Orduan, Jangel sano bat eukita, Soler, gokituta eta Gorrotxa bere maila honenian eukita, nik uste zela erdi hori izango da titularra, eta gainera Barrene, Kubo eta Oiar baldin baditzuzu goian, badakigu zer nolako harremana duten hirurak eta galdetu Benficari bestela, nola aritzen dira hirurak batera, ez? Bai, agian zalantzak atzean daude, oraindik ez dakigulako nork jokatuko duen gehiago, ez? Eta, adibidez, esker lateralean, Haien edo Sergio jarri ez dakigu, zentralean ere, Jon Martin edo Txaleta, baina nik uste dut 11ko teoriko titular hori oso indartsua dela, eta gero joaten bagara 11ko alternatibora, hor ere gauza interesgarria dauzkagu, ze Oskarson daukagu puntan, Guedes eskuminetik, zelai erdian ere jokalari garrantzitsua dauzkagu, Bryce, nik uste dut 11koan ere egon aldela titular teoriko horretan, baina jokalari oso interesgarriak. Gero ja, eskema aldatzea erabakitzen badu Sergiok, zailago izango da erasoko jokalariak egokitzea, baina zelai erdikoak irabazten aterako dira lehen esan dugun bezala. Ta nik uste, iraian, adibidez Madriden kontra, proba hori inbeharko zuala, ze ikusi dugu 2-2 bat hori ez dela ondo atera lehenengo 3 partietan, eta, bazkenean Sergio Franciscok ultimatuma eukiko dualako iraian ez, orduan nik uste alde horretatik sisteman arriskatu behar duala, eta nik behintzat 4 zelai erdiko jokalari eta 2 punta jarriko nitxun, batez ere Madrineri, min pixkat itxeko. Hemen ere ikusten dugu, 2 alineazioetan, 2 11koetan, maila oso handia dela, eta aurten beste urte batzuekin alderatuz, nik uste aldoguela Sergio Franciscok bankillora begirau, eta baliabide ezberdinak euki ez, ze batzutan esaten dugu, hasierako 11ko oso ona dakagu, behazke gero begiratzen dugu atzera, ordezkuetara, eta ez dakagu ezer. Aurten asko dakagu, eta alde horretatik nik uste realak ere, abantai asko aterako duela partidetan. Nik uste dut Imanolekin batzutan hori gertatu dela, ez? Bere 11, 12, 13 jokalariak zituela, baina gero hortik haratago kostatu egiten zitzaiola, bai jokalari berriak sartzea, eta jokalari horiek errendimendua ematea, ze ez da bat ere erreza, ez? Hemen jarri ditugun 11koetan adibidez Suzic da sakrifikatua, baina Suzic errendimenduz edo talentuz hitz egiten badugu hor sartu alda, perfectamente. Eta gero azkena 4-2-3 bat eskema ere, orain arte ikusi izan duguna momentu batzuetan, erabilia aldu Sergio Franciscok, eta hor ere, jokalariak egokitzea postu ezberdinetan, ez da hain erreza izango, baina interesgarria izango da seguru, ez? Aukera oso interesgarria. Orduan, hemen momentura arte ikusi dugun gauza batzu daude, hobetu behar direnak, eta hori deno daukagu argi, ez, Markel? Bai, datu bat dau ona eta bestia txarra. Bisa idia txarrak, baina bat pixkatu nagoa da. Alde batetik Realak aukera asko izaten ari dela partidetan, hau da, 3 zutoien artean jaurtiketa asko inditzu, 16 jaurtiketa hori asko dira, baina azke jaurtiketa hauetatik bakarrik 13% sartzen da, hau da, 3 gol sartu ditugu bakarrik. Eta atzera begira, defentsan begira, aterako 6 jaurtiketa jaso ditxurrela bakarrik, ustot Europako zifra baxunetakoa dela, alde horretatik ondo dau, baina azke 6 jaurtiketa horietatik 4 barrura jundira, isa 170. Ordan, Remirok maila hori berreskuratu behar duela ez, eta ikusi behar dugu baitxare, gola asko itxia kostatzen baldin bazaigu, behintzat porteria utxian utzi behar dugula, unozerismo hori esaten den bezala ez. Bai, pixka bat jokoa simplifikatu eta lehengora itzuli, ez? Efektiboago izan.
Bai, segurtasuna berreskuratu atzean, eta batez ere areatan hobetu. Ze hori da azkenean, desberdintasuna egiten duena denboraldi amaieran, Europan egon edo beruntz begira egon. Azkenean, areatan da gune determinante hori areak dira. Orduan, hor ez baduzu hobetzen, arazoak izango dituzu denboraldi amaieran seguru. Eta ja amaitzeko, ze bateria gabe geratzen ari naiz eta ez dugu nahi hori gertatzea eta bideoa ezabatzea, ondorioekin joan algara. Nik lehenengo ondorioa botatzekotaz esango nuke jokalari asko daudela, agian gehiegi postu batzuetan, baina entrenatzaileak hori ondo kudeatzen badu, Bretosek esan zuen modura, baliabideak izan daitezke eta ez arazoak. Bai, eta nik uste polivalentzia hori izan daitekela Realaren indargunetako bat, ez? Partida planteatu, ikusi nola dauan, eta 4-3-2 batetik, pasatzia 4-4-2 batera, eta partida guztiz aldatu. Talde honek, Europako maila du, eta nik uste hori exigitu behar dugula, ez? Minimo 7. postua lortzia, egisa da, adibidez, Atletixa ja 7 puntura dakagula, eta hori gogorra da, 3 partietan minutu ez, puntu asko atera dizkigute, baina momentuz hau dakagu, hau da Realaren planteamentua denboraldi hontarako, eta ikusiko dugu hurrengo partietan nola jarraitzen duan. Bai, orduan ondorio nagusia, eta nik uste dut bideo honen emaitza, da taldea daukagula Europara sailkatzeko, hori izan behar dela batez ere armailaren exigentzia, anoetako partietan, ez? Partidak irabaztea, ondo jokatzea eta Europara sailkatzea, ze azkenean badakigu urrengo denboraldiak behintzat zailagoak izango direla aurten Europara sailkatzen ez bagara, batez ere ekonomikoki. Hori da.